Eskurri du. Amarriru. Amets aurretik. Ja, ikusten dira gaurko agurrak batzuk ja disfrazatu da. Egun luzea, eguna eta gaua luzea izango da gaurkoa. Eta Cruzetako lehenengo partida ikara ikusten. 11-3 Amets Vargasen aurka. Ezin izan dute altxatu Vargasekoek. 12-3. Saiatu bakara ongi pasatzen. Baina, jakin badakigu lehia badagoela. Eta biak orekatu behar ditugu. Lehia eta ongi pasa. 4-13. Horrexe ardak ere etorri dira.
Urrengo urtean jolaztea. Bost, hamalau. Eta kanpoa, hamasei, bost. Sei, hamasei. Zazpi, hamasei. Kanpoa guntza joini hori sakean, hamazazpi, zazpi. Ongi kruzatu dute. Hemeretzi, sortzi. Erremate ona. Bederatzi, hemeretzi. Hogi, bederatzi, ametxen azken sakea. Hogoratu, irabazten duna jarraitzen du. Galtzen duna usten gaitu. Usten du txapelketa. Amar garrana, amar, hogei. Eta sakea kanpoa da, ametxek hogeita bat, Vargasek amar. Ametx jarraitzen du, txalo handi bat eskatu nahi diet, hemengo publikoa guain gutxi, baina Vargasek txapelketa jarra, alaitasuna, eta familia. Apa eskurri! Eskurri du!
Beste txuri bat atzen. Eta aurreko partida aurkeztuko dizuet. Bi taldeak txuriz jokatuko dute. Baina aurkeztuko dizuet Euskadi kebab. Prezio guztik ditu taberna ja. Karta kamisetetan namakite. Euskadi kebab! Eta behaien aurkaria, eta txuriz ere, Ieltsu! Eta eskatuko izuet, bi taldei, mesedez, epainen gana, agertu, talde osoa, bi talde osoa. Esplikazio txiki bat eman behar dizuet. Bueno, bi taldeak prest, esplikazio guztik eman da, eta bigarren kruzea izango dugu guain. Ieltsu, Euskadi kebab, Ieltsu. Irabaztuna jarraitzen du, galtzen duna, txapelketa uzten du. Duintasunez, baina, gauza, lehiak gola die. Berdinketa markailua. Bat. Sakea kanpoa juntzaile, berdinketa berriro. Bina markailuan. Gogoratu gaur bi zozketa izango dituguna. Bapiarren bi. Ama jatetxeak, birentzako bazkaria, eta Kasa Julianen beste birentzako bazkarioak euro baten truke. Go!
Eta sarean geratu zaie. Berriketa berriro. 3-1. Talde guztiei eskatu dizuet, epailei pakean utzi. Bai, talde guztiei, Barrik ez dago, tabernak bai, baina barrik ez. Orduan. Jolatu! Sei eta lau. Ongi ikusi dugu Zuloa, eta bosgarrena Euskadike bat. 5-6. Agamboa juntzaile, 7 eta 5. Aparnal. Sei, bederatzi. Zenbaki berdina baino buelta eman da. Hamar da 6. ¿Qué? Zazpi eta 12.
zorroztasuna handiagoa da. Zorroztasuna ez, legeak badie. Ondartza boleian, eta horiek bete egingo dira gaur. Beste egunetan malgutasuna handiagoa zegoen, gaurkoan epaileak daude, serioak, federatuak. Bederatzi, 13. Amalau garrunak, Ieltsu. 14, bederatzi. Amabos, bederatzi. Ongi akagin. Eta kanpoa, 17, bederatzi. Eta sarean geratu zaie, Euskadik egoteko ere, 18, bederatzi. Amabi, 18. Gaur, ja, gauza serio doazte. Agapoa, 19. Ieltsu. Eta hori garrena Ieltsu, 13, azken sakea du. Dute. Amalau, 13. Eta sakea kanpura. Ieltsu 21.
Euskadi kebab Amagau. Txalo handi bat Euskadi kebab guzti gaitu. Txapelketan txalo handi bat Euskadi kebabei. Irentzuk jarraitzen du. Hau bazuek, gurun! Zeitzaletan. Vaya festival. Ezakitzean gati izan duen. Pasea mamaren normal. Ole. Ja, bai, korretu. Urrengo partida aurkeztuko izuet, alde batetik eta berde, benetan alaiak, talde alaia, bizi irapaindegia P! Oida, piña! Eta beharien aurkariak, Txuriz, Kris nundago. Zorionak, Kris. Oazen zoriontza. Zorionak zuri, zorionak beti. Taldekidei esan, Karlatz, zuekin! Eta orain eskatu behar dizuet bitaldei, epaileak etorriko dira erdira, eta esplikazio batzuk emango dizkizue. Epaileek, Hugo, Manes, bai. Esplikazio guztik emanda, partidari hasiera emango diego, Txuriz, Karlatz, berdez, bizi irapaindegia P. Zorte hon, bitaldei. Koiote erasotzen ari da kantxa.
Ardatz, 3, bizi japainegia P, bat. Aprobetxatu behar du, Euskal Herri plazako bizilagunen egunon esateko eta eskertu aste guztian eukiduten pazientziagatiken gaur bagoaz boleiko familia badoa eta beti ere eskertuak izango gara espazioa konpartitzagatiken. Sarea ikutu dute, bizikoek, Karlatzek 7, bizik bat. Arriba. Vale. Pasa, Pasa ya. Pasa. Ondo. Segi. Vale, charra. Baloia erabateko modua eta legezkoa eta 3, 9. Bost, 9. Jakoa, 6, 9. Tartea txikitzen ari dira, bizikoek. Urrengoan isilik geratuko naiz. 6. Amaika garrena, 6. Amalau, 6. Amamos garrena, amamos 6. La seguido.
Hop! Zazpi, amabost. Amasei, zazpi. Saque Zorrotza. Bederatzi, amazazpi. Emeso. Emeretzi, amaika. Hogei, amaika. Amabi, hogei. Señor. Ay, hola, hola. Amairu, hogei. Bizik ez du txapelketa utzi nahi. Eta sakea kanpora. Karlatzek hogeita bat, bizik apaindegia be, amairu. Karlatzek aurrera jarraitzen du. Txalo handi bat, bizik apaindegia bere taldeari. Kriston txapelketa egitu eta gaitasuna ekarri du zelaiera, gantxara. Begote izela. Apa venga sortear animal. Hola.
¿Qué va ahí, Apa Irene? Oso bete, Gero? Ondo, Irene? Bai. Partiduari hasiera emango diogu. Hasi egin da, urrego kanporaketa. Hiru eta huts aurreratzen da, jade. Lau eta huts, jote pixari.
aipatu dugu, baina berriro komentatzen guraiz. Eurosoan zehar, arauak zorrotz betearaziko dituzte arbitro hauek, epaile hauek. Alik eta lehia justuen izateko. Horor, itzi, horor! Leo, Barba, y eta zazpi. ¿Qué necesitas? La puerta no está abierta. No, pero tengo la llave en la bolsa blanca esa de ahí, la pequeñita a la izquierda. Eta batera jokatzen dute. Segi, ala geratu. Jarraitu. Ala kanporatu. 3 eta zazpi. Altxatzeko era hori, Arauz kanpo, dobleak inditu. Bost eta bederatzi. Ez dute arriskatu nahi, antzematen da. Venga, estamos ahí, ¿eh? Sí. Amar eta 6. Mierda, ¿Cuánto se dice, Pachi? Voy abriendo. Aizea ere kontuan hartzikoa izango da gaurkoan. Suave, ¿sabes? Venga, estamos ahí, ¿eh? ¡Vamos!
Hortxe izango zen, hortxe. 14. Baraja guztiak egin, vamos a hacer bestaldea pasa. Arruan, 15-8. Berdina indio, amorrua emate dute, nolako, 16-8. Bertan geratu zaio salea, 9-18. Arruan, zinta gainen, 20-10. Iñaki Raskin sakea izango da partida honetan. Abisatzen ari dira epaiek azken tantoa izan dituzela. Halaxe izan da, Iñakik irazten du partida kanporak eta 21-10. Iñakik aurrera segitzen du eta uste gaitu Astea Suarra taberna. Eskerrik asko zuen parte hartzeagatik. Txalo ba.
Iniciar un nuevo viaje. Abrir una puerta nueva o tender puentes. Y a lo largo del camino, sentirse como en casa. Ver las cosas desde una perspectiva diferente. Porque cada idioma es una oportunidad. El Duoyen, donde los idiomas son más que palabras. Zapaldu du, marra, kontuz. Sake. Egiterakoan kontuz ibitik. Zapaldu, marra. Altxatzeko dira. Arauz kanpo. Bostetari, miren aurretik.
7 eta 5. Makila jodu, hango epaiek esan du, lasai zuen lanen, epaiek beraiegan. Hola, pasatzen. Azpi eta bederatzi. Bederatzi eta zazpi. Sakea nire narategia. Atxatzeko dela bultzatzen. Eta zortzi. Amar eta amabi. Guti! Marka eta amabi. Berriro. Baina, hau eskamailuan, une horretan, kanporaketa gori-gori. Zarean, geratu zaiaren, amaitu eta aurreratzen da bizi bilakadegia. Venga, Oñi! ¡Iván! Konturatzen ari gara, gure teknikaz.
Venga, va, Vale. Onashi. Ay, miren. Así. Vale, venga, va. Vale. Allá, allá. Barruan, marra gane. Hemezortzi eta hamasei. Ay, miren. Vaya así. Voy. Venga. Vale, Josu, seguí. Hogei eta hamasei. Miren Arategiaren azken sakera izango da kanporaketan. Entzun dio, bizitzari bizi, Ilia Mainegia. Hemezortzi eta hogei. Azken tantoa egitea, etik, dauke lan gehiago. Eta hogei, puntu batera, ipintzen da bizi Ilia Mainegia. Hogeina, tanto batera osegi, ala geratu, jarraitu, ala kanporatu. Barruan, Miren Arategiak aurrera jarraitzen du txapelketan, eta bizi Ilia Mainegia. Uzten gaitu, bide esker zuen parkatzea dira, bizi.
Zirimirik bat, Etxebeste Farmazia huts. Bi eta huts. Hirugarrenak Zirimirik. Kantxan eguzkia bete-betean jotzen du. Lehenengo puntua Etxebeste Farmaziak, 1 eta 3. Venga, piernas, ¿eh? Deixa València, juliol, contaminat. Últim examen, primer raig de sol. Porta les mans a dins, defensa el dolor de la vinya, rinyons. Creu a la pista de Síria, migdia. Sona l'herència, li cau la suor. Mira l'arròs, la ribera que brilla. Tira per dins a la canta interior. Vai tomar el poble a diari, no pot. Amb el diumenge amb el curro ja sol. I no el sopar de Sant Mari no vol. Que no us havia vist la pilota. Com descendència les justes. Amor, tot el que té pel seu fill que viu vola. Des del seu ventre va llegar al seu cor. Lau eta 5. Mira el paisatge, el dia de la plaça, penja les llums i les flors del balcó. No pot anar al casal ni de casa, ni de sonides li dan el bombo. Igual l'orquestra està en front de sa casa, música i festa, la dansa al bastó. A estes altures i fas el que fasa, ja va per dins tota la processió. Va. 6 eta 9. Sigue.
11. Txirimirik, 11-9. Amabi, 9 presioa sortzeko. Talde berdinekoak izan dira digilean, Txirimirik eta Etxebeste Farmazia. Beti. Amairu, 9. Berdinketa margailuan, 15-15. Etxebeste Farmazia aurretik jartzen da berriz, 16-15. Barruan, berdinketa berriro, 16-16. Con Agüero. Entra. Txirimirik
amazazpi, etxebeste farmaziak 16. Hemezortzi, 16. Niko tartea iriki dute Xirimirikikoek. Amazazpi, hemezortzi. Berdinketa markatikoan hemezortzina. 19-18. Jarri da aurretik berriz etxebeste farmazia. Berdin, Emeretzi, 19 iguales. Hogei gainera Xirimirik. 20-19. Hogei. 20-19. Hogei hemeretzi. 19. Eta kanpora! Hogeita Xirimirik. Etxebeste farmaziak hemeretzi. Xirimirik aurrera. Eta txalo handi bat, etxebeste farmaziai ikaragarrizko txapelketa egin duen, alaitasuna ekarri dute eta txalo handi bat gaiei. Uzten gaituzte. Tienes cosas, ¿no? En la mía.
Bi taldeak prest dira. Bi epaileek gaurkoan Banez da Hugo. Mila esker, bi epaileei. Aquí es el mejor postor. Sorteoan bi taldeei, bagitze, irabazten duena jarraitzen du, txapelketan, eta galtzen duena usten gaitu. Baina ez, gero, afarian, bilduko gara, eta denak ospatuko dugu txapelketa hau. Deno gara irabazle. Lehenengo puntua plan B, bat eta huts. Bigarren puntua plan B, bi eta huts. Hiru eta huts. Lehenengo puntua Koñagori, bat eta hiru. Bigarrena sakez, bi eta hiru. Berdinketa markagailuan, hiru, hiru. Allá un cristal. Vea un cristal. Kolokazio ona, erremate oso ona, eta puntua Koñagorientzat. 4 eta 3. Anpora eta berdinketa markagailuan berriro ere. 4 na. On the symbol, the struggle of Ireland for 1916. This song is a song of 1916. It's on
6 eta 4. Más arriba, Luis. Seguimos, seguimos. ¿Dónde irás aquí? La siguiente, la siguiente. Amar. Zazpi, Amar. Ondo, Unai! Lasai! Zortzigarrena, plan B. 8, Amar. Luisek, 9, Amar. Amaika, 9. Seguimos igual, Amabi, 9. Amairu, 9. Amalau, 9. Apora, Amabost, 9. Amargarrena plan B. Amar, Amabost. Amasei, Amar. ¡Cámpora!
Amazazpi, amaika. Adeu. Hemezortzi, amaika. Hemeretzigarrena, Koñogorik. Hogeigarrena, Koñogorik, azken sakea du. Eta 21garrena, Koñogorik 21, plan B, amaika. Koñogorik jarraitzen du, plan B, txalobero bat, plan B-ko jokalarientzat. Haien tartean, debe gure markabaino ofiziala, Luis Isgaria, Iesgaria. Ja, legeak zorrotzak dira. Benetakoa. Astian zehar malgutasun bat izan dute, baina gaur, Hugo Tabanez, behaiek agintzen dute, eta behaiek esaten dutena onartu.
Txukik bi, Orbelak utz. Utz. Pollito, te vas a enfriar, Te vas a enfriar ahí. Hiru, Txukik, Orbelak bost. Dale, Chora. Oso, Ipe. Dale, bien. Olea, olea. Oso, oso. Oso, oso, va.
Amairu. Eta berazak, ederki ikusi duzuloa, 12. puntua, 12-13. Gogoratu hidratatzea gaur. Gero, aukeratzen zuena, hidratatzeko, ja, hori zuen gauza. Amalau, 12. Dale, Sora. Amabost, 12. Amazazpi, 12. Venga, equipo, vamos, ve. Dale, Sora. Ahí, oh, Barrún. ¿Otro en equipo? ¡Otro equipo! Emergency, 12. Hogei, 12. Azken zaila Txukik. Eta 21. Txuki, 12. Txuki aurrera, txalo handi bat, Orbera taldeari, txapelketa uzten du. Hau da zuek! Bidaia berri bati ekitea. Ate berri bat zabaltzea edo zubiak eraikitzea. Eta bide berri horretan, etxean bezala sentitzea. Gauzak beste ikuspuntu batetik ikustea. Hizkuntza bakoitza aukera bat delako. Heldu haien, hizkuntzak hitza baino gehiago diren toki.
Euskal Herri plazako bizilagunei benetan txalo handi bat merezi dute. Hau batzuek! Bat eta huts, bere. Jarri da aurretik. Partidak 21 puntuko partida dira. Partida bakarra. Gero ja finalera gerturatzen ari garen bital. Gero ja izango ja bi set. Baina hori gero aurrerago kontatuko dizuegu. Orain kanporaketak. Kruzeak. Eta ja, irabazten duenak aurrera jarraitzen du, galtzen duenak, txapelketa uzten du. Kanpora lau eta huts. Sei eta huts. Ibane podologiak bat, Melemelek 6. Eta erremate zorrotza, zazpigarren puntua Melemelentzat. Bloqueo de Izugarria.
defentsa ona sarean behatu zaio. 9. puntua Melemelek. 9-1. Amaika bat. Gaizki eramana. Eta bigarren puntua joane podologiak. 2 eta amaika. Hora, 3 eta amaika. Horatu gaur ere, 2 zozketa izango dituguna batez, 2 bat Kasa Julianen birentzako maskari bat, eta bestea ama jatetxean birentzako ere. Euro baten duke. Tolodoliko txosnan salgai dituzue boletoak. Eta Masei. Kanpora, 5 eta Masei.
8, 19. Zaizkiela bana. Hogei, hamar. Azken sakeak, bere. Eta hogeita Ibane Podologia taldearentzat txapelketa, Kristiana txapelketa egitutelako eta erabateko gaitasuna. Hau bazuek! Buruzia moitu zen azken egortan du. Eta hurrengo partida aurkeztuko dizuet. Alde batetik eta urdin ilunez Triángulo! Eta behaien aurkariak eta urdin argisegoz Esnete! Banez, nik emango dituk esplikazioak. Vale, bitaldeak mesedez epaile jaunaren gara, bitaldeak esplikazioa jasotzeko, gaurko egunean, ja, legeak bete-betean betetzen direlako. Eta esplikazio guztia jasota, bitaldeak prest daudenen, epaile jauna agintea ematen dutenen,
Casi la partida, sorteo, quítate. A ver, Ivane, podologiko jokalarik. Arkaide batzuk gosaltzea dibazte. Ez dut etxek, post, triangulok lau. Eta berriro. Post, post. Eta ezin izan dute altxatu baloi hori. 6, post, triangulo aurretik.
bederatzi. Aurreko nahi ez gana. Amabi triangulon, Esnetetxek 6. Sortzi, amalau. Triangulo aurretik. Amalos. Amaika, amasei. Triángulo kamazazpi, Esnetetxek, amaika. Hemezortzi, amaika. Hemeretzi garrina triangulon, amaika. Hogei, amaika, azken sakea triangulon. Eta hogeita bat triangulo, Esnetetxek amaika. Triangulo aurrera jarraitzen du. Txalo handiak!
Ez betez taldearentzat. Aparezka mutila. Iup! Bueno, a comer. Pero el teu, Bai, buetan. Mañana la clásica de los muros, sale de venta en Pamplona. Ahí tenemos el gol, caída de Mavegazi. También están en labor escucha. Solamente para la línea meta. Ahí vemos también esa convicción y el buen trabajo. Está Niesca por las calles de la ciudad de Zaragoza. Qué imagen la que estamos viendo ahora. Ojalá podamos vivir un gran espectáculo. La verdad es que esto es impresionante, las imágenes que estamos viendo son increíbles. Yo creo que está dando más de lo que... No sé si le va a pasar factura a Hortu da prestatzen, bigarren txandakoak. Nago bero bat emango diogu, animatu. Gaina, berehala izango dira San Miguelko gainean lasterketa buruan diren 3 txirrindulariak. Kilómetros de carrera y por... Ea estreno horretan. A todos aquellos que no vais siguiendo, los 5 ciclistas escapados que veis como esa diferencia de todo. Farmakatzeko ez erren erorikoa errazterketa. Orain airetik ikusten ditugun drone bidezko irudi hauetan, abaltizketara iristen ikusten dugu, ziako helmuga puntu honetara garaipena gozatzeko modu ere izan du. Esplikazio batzuk eman behar dizkizueta. Eta pitalde prez daudenen eta epaile partidari hasiera emango diogu. Irabazten dunak jarraitzen du txapelketan, galtzen dunak uzten gaitu.
eta markagailuan. Bidi! Hiru tabernak lau, Josune Ilabainegi bi. Hiru eta lau. Bost eta hiru. Lau eta bost. Hidratatu nahi bali baduze, Toloboliko txonda irikita dago. Eta bertan aurkituko duze, gaurko bi zozketan zako boletoak. Euro batez, bi bazkari. Kasa Julianen, birentzako bazkaria, eta bestea ama jatetxean. Euro baten truke. Gero, arratsaldean izango da zozketa. Zortzi sei.
11-7. Hiru tabernak arte txigia diriki du. Baina Josune Ilapandegiak ez du etxiko. Zortzi 11. Bederatzi 11. Amairu 10. Amaros 10. Amaika, amados. Amairu, 17. Musikarekin dantza egin du baloiak, sarean gainean. Amaboz garbera, amaboz, 17.
Hemezortzi, 15. Hemeretzi, 16. Amazazpi, hemeretzi. Eta kanpoa juntzaio sakea Jonaterri. 20-17. Hiru tabernak azken sakea. Hemezortzi, 20. Barruan, hiru tabernak 21, Josune Iramandiak 18, hiru tabernak aurrera jarraitzen du, eta Josune Iramandiak txalo handi bat, eskertzen dieu, azte gogorra pasadute, eta alare parte hartu dute alai, mila esker Josune Iramandiak. Es que... Iniciar un nuevo viaje. Abrir una puerta nueva o tender puentes. Y a lo largo del camino, sentirse como en casa. Ver las cosas desde una perspectiva diferente. Porque cada idioma es una oportunidad. El Duoyen, donde los idiomas son más que palabras. Urbildu, mesedez. Argi geratu dedila, legeak zein diren eta bien arteko besarkadak. Sorteo, mi equipo.
dute Josune Inapandikoek eskertzen dutela antolaketako jendeai. Benetan, horako jendea plazerra. Vale, pero vale. Ahí vos, chavales. Galero. Bana, markagailun. Gaur, hidratazioa importante izango da. Audia, izurtzi, audia. Hiru eta bi, bidetxo hauetik. Lau eta bat. Beste gaizki ulertu bat. Bost eta bat. Berriro ere eskertu barneu hemen ekaien presentzia. Hugo eta Manes, mil esker. Bi eta sei. Gozo, txiko, deko hirugarren tanda, hiru eta sei. Euskal Herriko pikalan gaudela, ondartzarako eguraldia, ondartza goleien ibiltzeko eguraldia.
erantzuteko momentuan 10-4. Bost eta 10 eskuratzen du sakea Amets taldeak. Borroka egon da hor saren, Bieltxuk ordezkariak ikutu sarea. Pasión. Ipasioa, kontitatu diote guain honetan, mila esker dugu. Abi eta zazpi. Asko jokatzen da, partida bakoitzean eta antzematen da. Esoak agarrotatzen dira. Oso ondo jokatu da. Airu eta beratzen. Amar eta amairu, estu dijoa. Dago Bromi.
Daiteke? Haizea sartzen ari da, eta horrek aldatzen du jokoa era bat, kontutan hartu. Lasai, Martín, lasai hori. Sek. Hau gure da, Mazazpi eta hamaika. Ojo ahí, Martín, dale. Hermano. Seguí, contu, Martín. Hortxe hon dira. Vale, seguimos. Vale. Doble. Zortzi eta hamaika. Zurea, Martín, zurea. Segi. Hemeretzi eta hamaika. Pasa el teu. Hartu leku kondo. Atzen. Babi eta hemeretzi. Etxe aldarrikatu nahi du bere momentua. Lasai, hoi da. Martín, zurea ha venido. Vale. Atea. Bata geratzeko. Amabosteta hemeretzi. Eutxi amatxi. Lasai, Kontu hau. Segi. Zurea hau. Dale. Vale, segi. Sakontasuna zelaian, 26 eta 16. Ieltxuk izango du bere azken sakea.
partida honetan, kanporaketa. Bateko, Lortu horrek aurrera ere, 21-16. Ientzun pasatzen du hurrengo rondara, amets gehatzen zaigu bidean. Esker zelarekin amets taldea. Eutxi ametsei. Coche Francia, el culo artean. Mañana la clásica de los muros, sale de meta en Pamplona. Ahí tenemos el gol, caída de Maverati. Eta benetan labora escucha. Solamente para la línea meta. Ahí vemos también esa convicción y el buen trabajo. 10.000 están 10K por las calles de la ciudad de Zaragoza. Qué imagen la que estamos viendo ahora. Ojalá podamos vivir un gran espectáculo. La verdad es que esto es impresionante, las imágenes que estamos viendo son increíbles. Yo creo que está dando más de lo que... No sé si le va a pasar factura a mí. Hortua prestatzen, bigarren txandakoak. Txalo bero bat emango diogu, animatu. Gaina, berehala izango dira San Miguelko gainean lasterketa buruan diren 3 txirrindulariak. Kilómetros de carrera y por... Espremi horretan, A todos aquellos que no vais siguiendo, los 5 filistas escapados que veis como esa diferencia de todo. Farmakateko ezer erorikoa lasterketa. Orain airetik ikusten ditugun drone bidezko irudi hauetan, abaltizketara iristen ikusten dugu, ziako helmuga puntu honetara garaipenaz gozatzeko modu ere izan du. Momentu hauetan, azalpenak ematen dizkien bi epaileek, ze arauak pitatuko dituen zorrotzen. Dene jakin dezaten ondo, hasi aurretik. Ya, proporción. Ha seguido la partida.
Gaurko zurri behar ezua izearekin. Eta lau. Altzatzeko dira Arauz kanpo. Suerte eskatekin egiten dut datua. Estebanek jarri du 8 eta 2 markagailuan. Maika eta 2. Amabi eta 2 aurreratzen da. Bideratuta, iskatea partidua. Ale, gehitu amairu garren tantoa. Bidek amairu, Karlatzek 3. ¿Quieres agua? Altzaten diren baloia apuntu zaizkizue. Sexuarekin
behintzat sarea behar dugu, Zazpi eta hiru. Arura. Hogei eta hiru, azken sakea bide eskutan kanporaketa honetan. Eta 21 eta hiru bukatzen da kanporaketa. Bidek aurrera barrai. Garratz, bukatzen zaigu bidean. Mila esker zenaren gatikan, eta Garratz. Zuela betalde. Con orgullo.
bakoitzaren estrategia. Hasten da partida. Barruan. Batzutan aizak gehiago joko du, beste batzutan gutxio, horren arabera egongo dira badoi asko. Eta huts, Ilargi aurretik hasi da. Hiru eta bat. Hau da jotzi hau, eguzki horrekin. Bi eta hiru. Iruna, berdinduta markagailua. Guritza zentzaio kolokazioa pixka, hori nahikoa izan da, aprobetxatzeko aurkariak tanto egiteko 4 eta 3. Arruan, 6 eta 3. Zazpi eta 3. Lau eta 7. Bost eta 7. Zerbait esan nahi izan du horrekin Iñaki. Zortzi eta 5.
Espazioa pitatu diote. Baserriko ordezkariai saltoan pasa egin da zelaiaz. Eta gure babeserako ere pitatzen dira lakoak. Barruan 10:05. Kanpora 11:06. Partiduaren Ekuadorera iritsi da. Sarean geratu zaio. Sarea ikutu du. Zenbitzean aleginean. 13:07. Zortzi eta 13. Malau eta 8. Horri dumina bai, hor gurutzatzen 9 eta 14. Alboz aldaketa bat indute. Amarre eta 14.
jokatzen baserri taldea. Amabost eta 11 Ilargi irazten. Amasei eta 11. Amazazpi, Tamaika. Amabi eta Amazazpi. Eta Amabi aurreratu egin da Ilargi bidiratzen ari da partida, baina ez da ezer galduta. Hogei eta Amabi. Ilargi azken sakea du partida honetan, kanporaketa honetan, gogoratu ya, kanporatu egingo ala galtzailea. Eusten diote, 12 eta 20. Amabost eta 20. Han tocado los tiempos. Eta 21 garrena lortu dute Ilargikoek. Ilargi sailkatu egiten da aurreko errondara. Baserri geratzen zaigu bidean, ekipo bikaina. Laugarren egin da lehen urten.
txapelketa. Hila da bizi, mila esker, go! Iniciar un nuevo viaje. Abrir una puerta nueva o tender puentes. Y a lo largo del camino, sentirse como en casa. Ver las cosas desde una perspectiva diferente. Porque cada idioma es una oportunidad. El Duoyen, donde los idiomas son más que palabras. Haizea ateratzen daren, nola aldatzen du jokoa. Bat eta huts. Zaila altxatzeko sare azpira sartu zaio, bita huts. Haze sakea, arriskatzen, tanto ari du. Bat eta hiru.
lehenengo tokean, hori ez litzake doblek izango, lehenengo tokea dalako, harrera. Launa, berdinduta partida. Kanpora. 6-4. Zazpi eta lau. Sarea. Bost eta zazpi. Kanpora. Hasi dira saltzen lehenengo despedida. Zazpi eta 10. Ondo arinkatutako jokaldia, ondo bukauta. 11-7. Kanpora. Goixoki politia zamba. Bederatzi eta 11. Eraman daiteke beraka baldin bada ez aldatzea norabidea besoarena.
3 eta 10. Eta 15. Zago partido erresik, indikan aurrera. Horroka dantza egin behar izango da. Hamasei eta 12. Zortzi eta 12 bideratzen ari da kanporaketa Garia taldea. Doble egin ditu altxatzerako garaia. 9 eta 12. Gogoratu, partida hau bukatu, kanporaketa hau bukatu eta atxeden bat hartuko dugula 3 laurden gutxik arte. Garian azken sakea izango da, kanporaketan, lortu ezko tantoa, eraiek sailkatuko liateke. Balaxe da, sarean irabazelako tanto horrekin, Gariak aurrera darrai, geratzen zaigu bidean bideen arategia, mila esker indezuen txapelketan gatikan, ibazuen. Clásico de los Muros, sale de meta el Pamplona. Ahí tenemos el gol, solamente para la línea meta. Ahí vemos también esa convicción y el buen trabajo. Están 10K por las calles de la ciudad de Zaragoza. ¿Qué imagen la que estamos viendo ahora? Ojalá podamos vivir un gran espectáculo. La verdad es que esto es impresionante, las imágenes que nos están ofreciendo son increíbles. Yo creo que está dando más de lo que... No sé si le va a pasar factura a ellos.
Hortua prestatzen, bigarren txandakoak. Dago bero bat emango diogu, animatu. Gaina, berehala izango dira San Miguelko gainean lasterketa buruan diren 3 txirrindulariak. Kilómetros de carrera y por... Ea espremi horretan, A todos aquellos que no vais siguiendo, los 5 ciclistas escapados que ven como esa diferencia de todo. Farmakateko eterren erorikoa lasterketa. Orain airetik ikusten ditugun drone bidezko irudi hauetan, abaltizketara iristen ikusten dugu, ziako helmuga puntu honetara garaipena gozatzeko modu ere izan du. Iniciar un nuevo viaje. Abrir una puerta nueva o tender puentes. Y a lo largo del camino, sentirse como en casa. Ver las cosas desde una perspectiva diferente. Porque cada idioma es una oportunidad. El Duoyen, donde los idiomas son más que palabras.
Kantatu nahi ze pixkat. Oho! Matchback, Sanon, Stizko. Nik bai kantatzen ez, gero etxen entzuteko. Zure persona eskainitza narekin kasinon amets egiten Tatean Kantatzea naiz, Gero, eski ezagit direktoa baino, gero etxetik entzuteko. Nola kantatzeten. Mira, el directo. Ahí va Kaixua. ¿Tú chupando cámara ya? ¿Empiezas? No, estoy cantando, Cantando. Sí. 5 minutos y empezamos, ¿vale? Vale. Vale. Pero dale al directo, dile al directo. Ya está, ahí. Vale. Al directo. Una cosa así, cacha chiquitito y ahora me jodas. Que sabemos cómo se gana. Ya está, usted. Burro, cuando vaya el balón fuera, diga. Albasunereak herri bai garazti poltsa daukago. Bueno, atxaldeon Euskal Herri plaza. Animo talde guzti, jokalari guzti, eguzkia gogotik jotzen nahi du. Hasiko dira, pixka epaileen azalpenak entzuten.
Eta hurrengo partida aurkeztuko dizuet. Alde batetik eta beltzez. Aupa Ziribiri! Deuskan! Arepaituan etorri dira txapelketa ikustera. GPS-ak ez dakiz esan dien. Vuelta! Beste vuelta! Venga! Eta haien aurkariak fuksia kolorekin. Fuksia! Agirre Estankoa! Atxaldean Tolosa! Ederen hori hau da! Jakin, Aupa Ziribiri, Hau da, jotzi hau! Eta ja, bi epaile Manez eta Hugo, prest. Después de quedar noveno en Canarias, behatzigarrena gehatuta. Arbitro, ez dakit fidagarria izen, Mila esker Hugo eta Manez. Gero afari neongo dira, autografo eskatu nahi bani maiozu, Eta zuekin, Agirre Estankoa, Ziribiri! Bilatu zundua, bita huts hartzeko haitzek. Eskertzeko fan talde hori ordu hauetan eta eguzkia jotzen duen moduan ikustea. Gogorra egiten ari da astea. Lau eta huts.
etorria plaza Euskal Herri plazara, June Gladiadorea eta Lore Cristiana. Da Romara eta bestea Lisboara dijoazte. Lisboara dijoana izpearekin. Que paguen alaba. Barrua, jarra ikutuna. Batela zortzi. Izan dute azken momentuan, 14-1. Atxaldeko lehenengo kanporaketa izango da. Fan kluba, Eneko. Animatzea bekagoela egudia. Sarea ikutu du Eneko. Lago eta amasei. Invasioa.
Geratu da momentuan nun ondarrakia erre egiten du, eta hoia izango da noberadea, berritasuna. Tolosan ondarrak erre egiten du. Motz, geratu zaio errematea, 19-5. Hau da, txapelketa momentu sei, azken sakea, Agirreztango aldetik, aurko partida, momentu ontako partida. Xilibiri, aurrera. Agirreztangoak garrai aurrera. Xiribiri geratzen zaigu bidean, maite zaituztegu Xiribiri. Kristona maite dugu. Apa Xiribiri! Alde batetik, eta txuriz, joño hori! Txuki, barkatu! Eta behaien aurkariak, barkatu Txuki, behaien aurkariak, berdez, joño hori!
azalpen batzuk emango izkie. Leia aitezen. Norgeia honga polita aurretik daukaguna. Txukik gehiaketa ederra egin du astean zehar. Orain erakutsi beharko luke. Eta Koinobori, aspalditik ezaguna. Hauei, irabazteko behain gainetik pasar da. Entzun ezazu kontzejal jauna edo handedea. Entzun ezazu kontzejal jauna edo handedea. Badakizu dakizunez, nazkatu gara ukirizunez. Ez da nahi gozalduak izleilunez. Gure plazan gauero eguzkibetea. Berak ezin zuen ez errekin, entzun begizkumenikoa. Baina adosteko ez gurekin, doan eman zigun bostekoa. Cambios que hacen ustedes. Arean dantzan egin ondoren, adoia eremu beren erori da pinta bat txuki aurretik. Broma gutxi, hemen,
5 eta 7. Azeko bokazioak. 6 eta 8. Doble esplikatu jo, bueltan egin baloi horrek. 9 eta 6. Ondo ikusi dugu zuloa, Pablo. 10 eta 6. Hamaika eta 6. Airu eta 6. Serio egire koño hori. Invasioa zikatu diote txekiko jokalari dai. Koño horiren alde, tantoa. Arruan marra gainean. 7 eta 14. Eta 7. Masei eta 7.
Apa Maite. Hemen aiz berriro. Txuk! Zatoz! Utsi du blokeoan eta horrek oztomatu du. Harrera, hemenetzi eta bederatzi. Koinobak aurretik. Azte baloia altxatu du mutillo. Sareari eman, kantoa eskutan izan da, hogei bederatzi, Koinobaren alde, azken sakea izango gue beraien kanporak eta honetan. Kanpora! 10 eta 20. Bat gehiago ikar dute, pasa nahi bali bauen. Koioten atea jun da baloia. Eta tanto, Koinobak aurrera direzoa, Txuki geratzi zaigu bidean, kriston lehiaketa eginda, mila esker Txuki, gozote. Apa Txuki, apa de la barra! Oso politia. Koinobak ikusiko dugu urrengoa. Gora Romo! kanporaketa aurkeztuko dugun. Triángulo. Urdin Ilunez. Alde batetik. Triángulo. Urdinez, triángulo.
alde bietatik. Gorriz eta jate. Eta beltzez, behien aurkariak, Kantu berri bat sortzen zen bat alekin, bat buru auspeiteien atzetik. Errimak lotu zer esan nahi gehiakin, eta esan... Mele, gehatu bezate, eguzkitan. Kantu berri bat sortzen zen bat alekin, bat buru auspeiteien atzetik. Ez da irteten, eta inon akadik, horretan da inorutan, besterik. Hauek duguak gure, jaukoen ere. Oroia. Gasko. Mauro, bilatzen duen ikotea. Asi, Goñogori. No, Goñogori. Taldea, Goñogori taldea, nuto. Gero hor jungotzate. Musika jartzen nuenen hor jungotzate.
Keinu handirik gabe, baina ze txapelketa iten nahi dan mutil hori. Pasioa, trianguloko ordezkaria, konturatu gabe sartuzea beste eremuan, eta gaina segurtasuna, osasuna eta dana zaindu berri honen. Baina gure oinua errazen zuen daiteke kapenaren bidea izaki libre Zaguna hotxak beko zentzuri ezagite Aurrera egingo dugu ez gatu itxaropena Aurrera egingo dugu Beste kantoa. Hamar eta lau. Apora. Triangulo doneskak defentsa hona hain ez duten baino. Alto agaldu. Amabi eta bost. Mele lideratuta daude, kanporaketa.
pasatza zeudela modu bat emanean. Sare, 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 sare. Sare, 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 sare. Sare, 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 sare. Bederatzi eta mairu. Inoiz ez gendun pentsatu karroa diseinatzerakoan horretarako ere balio gozula. Tribuna moduan, baina... Blokeo baten bitartez, 5 bederatzi. Sare, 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 sare. Sare, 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 sare. Sare, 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 sare. Hori de bai. Vamos, behatzi. Trenan txoke bat ere onda hor. Kriston burruka dago, bai. Hemeretzi eta bederatzi. Recuperamos equipo A. Kanpora. Arresia topatu. Kanpora. Pasatzen da baloia, 21 eta 12. Mele pasatzen da hurrengo rondara. Triangulo geratzen zaigu bidean. Txapelketa oso polita egin da. Mila esker. Zerbait aurkeztekotan, jende honen aurrean, hemen ateratzeko kata
Eta hurrengo partida aurkeztuko dizuet, aterkia ez badugu galtzen behintzat. Urdinez! Klasiko batzuk die, izen ezberdinekin baino. 15. edizioko txapelketan, Urdinez Fronto! Artean, Tolobolei sorreran ibilitako ordezkari bat. Landerre galdu sopa de karakol, baino zerbait utzi behar bidean. Bidaia berri bati ekitea. Ate berri bat zabaltzea edo zubiak eraikitzea. Eta bide berri horretan, etxean bezala sentitzea. Gauzak beste ikuspuntu batetik ikustea. Hizkuntza bakoitza aukera bat delako. Heldu haien, hizkuntzak hitza baino gehiago diren toki. Epaileak esate guenen zerbait esate bani baute. Manez, lortu de kamiseta, ni guen digan ez dauket Toloboleiko kamiseta. Ez da oso neurri erresa idea, bur. Joder, ze, ingo irak, Kanariasetan behatzigarren nahi behar da. Kilometro azkena, Salvadorren babesean, emanen du lehena. Hasi du gara, kaporaketa. Abiara dinkorika, horreteletik igora, abiara dinkorika. Euskara kanporaka denok korikara. Kaldunak herrietan ahaldun gaitezen. Gure mintza eraz denok arroga dezen. Epeletik bilbora lekuko agiratzen. Ezakandia irten gabe, oro blasten. Goia por ellas, lásela! Epeletik bilbora, abiara dinkorika. Epeletik bilbora, abiara dinkorika. Euskara kanporaka denok korikara. Euskaldun den biziaz, duan altxabeza. Gorenean ikusteko Euskaldunon hizkuntza. Korikazale guztiek hautxe eskatzen dute. Nola zabaldua dago, prezia bezate. Epeletik igora, abiara dinkorika. Epeletik igora, abiara dinkorika. Euskara kanporaka denok korikara. Bezala, Euskal jendartean, Euskaldun bihurtuz dakizatean. Abeste tanto bat, iru tabernak! Iru tabernak, iru tabernak, iru tabernak, autorekin! Euskara kanporaka denok korikara. Kanpora! Lau eta iru. Epeletik igora,
abialardik korrika, gure peletik gibora, abialardik korrika, Euskara da kanpora eta denok korrikara. Sei eta hiru. Pepi, kontu zanka horiek, Ikusi berriro. Txartel gorria terzauta. Zazpi eta sei, fronton gainetik, oi gainetik aurretik. Amaika eta sei. Zortzi eta amaika, 3 puntuta, 3 taberna. 3 puntuta. 3 taberna.
Gerturatzen, hiru taberna, 9 eta 11. Klase handia daude mutil horrek. 10 eta 13. Ze xorro, Pepi. Apa, Pepi. Pepiterioa saiatu daiten. Aleginak beste zerbait merezin zuen, baina hortxe gatu da, 16-11. Pepi, oso mi. Zantxarra, Landere, zantxarra, eskerrea geratuko dugu. 12 eta 16. Geratzen da musika eta jokoa. Sarea ikutu du. Hiru tabernakoak, frontomen alde. Tantoa, 17 eta 12.
dira, eme aita eta ama, euskaldunak dira, bere semea, bere alabak zer izango dira, bere semea, bere alabak zer izango dira. Hogei eta Mabi! Frontonek bideratuta dauke partida. Azken sakea du. Esate didate, zetz, iruta berkan aldetik. Kanpotik pasadu makilaz kanpo. 21 eta Mabi. Frontonek irabazten du. Frontonek darrai, txapelketan, Hiru Taberna geratzen zaigu bidean, mila esker Hiru Taberna, txapelketa, indezuen txapelketa gatikan, ez da makala. Aupa Pepi! Zure eskutik kilometroak egin, herriaren begietan uspatzen ikusi, gozo egiten batik anertzen ikusi. Zure eskutik deurrekaturik, irokada ikusi, preso egiten izenean, arresiak zutan ikusi. Zapalduen izenean, buruak erotzen ikusi. Zazure eskutik bidean daurein, negarrez bizitzen irrifarea ikusi. Zeruko grisen artean, argizki berriak ikusi. Eta hurrengo partidarekin goaz! Honek ez du etenik, eten bakarra izan du, eta hori nire ustez gure kalterako. Txuriz! Iltxu! Baina orain bat gara! Eta lehien aurka! Urdin ilunez! Bide! Ay, deja tu frescura, mami, venga la cintura, pa' que se vaya la rechura, si te digo toda coge locura, ay, se quiere bandir y yo más que tú que soy bandido, tú atrás de mí. Pachi, Pachi, Y tú di que primo es loca, ven pa' acá y abre la boca, que como tú que tampoco, no digas nada que hoy se choca. Bueno, bi taldeak ezagit prez edo izkiskalita. Laizter partidari hasiera emango diogu. Dos de 15. Eli,
Bi kapitainak, mesedez. Bi set irabaztea. Bigarrena, hirugarrena izango litzake 12. Baina 12, 12. Fuerte súbita. Elige, luego se hace cambio. Luz, cero, voy a hacer, ¿no? Ya está. Lehenengo final laurdena da, hau. Lehenengo final laurdena. Bi set irabazi behar dira, 15 puntukoa. Berdinketa egon ezkero, hirugarren bat egongo litzake 12. Danak muerte súbita. Ez dago Ius eta histori larririk. Historia arrarorik. Ah, vale. Bueno, da igual. El tema es que el resto ya no... No se para acabar. Esos son ya... O sea, coge los de 12 que tienes puestos a 12. Sí. Patricia, esto tienes... Bat eta bost. Hola, Martín.
Zazpi eta bi aurreratzen da bide. Barruan. 10 eta 2. Amaika eta 2. Amairu eta 2, lehenengo zeta nahiko bideratuta, bide. Estebanek mina hartu du zerbaitekin, ez dakigu. Amalau eta 2 azken sakea set honetan, bide bienen aldetik, puntu bakarra zeta eskuratzeko. Eta eskuratu ere. 15 eta 2, bat eta huts jartzen dira aurretik. Eta bigarrena beharko lukete. Final erdietara pasatzeko. Aquí cuando he venido. Con la chapa será, ¿no? Con la misma, con la misma chapa. Ha levantado toda la piel, tío. Con la misma chapa igual. A ver, primero pierde el puto punto. Hay una fuente. Sí, pero si estaba aquí, tú. Estaba ahí, a la sombra. No sé. ¿Será que el anterior había sido buenísimo el tuyo, Según me he mirado todo blanco, y ya.
xoriek kartak, zauripen erregina, besua... 6-3, bide aurretik. Itzikara, baratze baina beizitegi, ametxe greti erekin. 7-3. Miliak egin jauntzi ederetan, mila kolorez dantzan bihotzetan. Gaibeltz da sakonetik, elkitzen luziozten. 8-3. Bihotza hain tristerik, zita zainen derante txiturik, baratze baina beizitegi, ametxe greti erekina, miliak egin jauntzi ederetan, mila kolorez dantzan bihotzetan. Garrosa bat hortu, kanpuan gure airu, ez gaburen bora, iskor beitago hamodiua, baratze baina beizitegi, ametxe greti erekina, miliak egin jauntzi ederetan, mila kolorez dantzan bihotzetan. Amarreta lau! Mabi eta lau, 3 puntuta daude, kanporaketa eskuratzeko. Sei eta mairu. Zuena baina Paula gustora gatua.
puntu batera, kanporak eta bere ganatzeko. Tolosa guztia dago, ez dakit beste ondartza bate, baina gure ondartza. Abokatu du partida. Erremate horrekin 15 eta 7 bide irabazi du bigarren seta, 2 eta huts. Bide-bidek aurrera darrai eta Ieltxu guztegatu bidean, mil esker Ieltxu. Apa Ieltxu! Bueno, lasai. Aurkeztuko dizuet hurrengo partida. Txuri beltzez, Ilargi! Melena mojada, me puse los zapatos, me pegué una perfumada. Me voy a la bailanta a tomarme una cuanta. Soy el rey de la noche y hoy salgo con la banda. Voy con los muchachos pero están medio lento. Yo en la cacería siempre enfocado atento. Hay una morocha sola se está moviendo. Quiere un cuartetazo violento. Quiere alguien salir a bailar a la morocha que se muere de ganas. No puede hacer todo el campeón, quiero que juegue la banda. Eta behien aurkariak Txuriz Garia! Zorte hori talei! Opa Ilargi! Opa Garia! Kapora. Pita, hombre, pita. Pita.
Bat eta hiru. Lau eta hiru Garia aurretik. ¡Eso es! Bost eta hiru. Sei eta hiru Garia. Kanpotik junta. Zazpi eta hiru. Fácil, ¿eh? Atzo gauean grabatutako diska.
Amairu eta bost. Gogoratu, irabazi behar direna, 2 set, 15-teko, berdinketa egon ezkero, 12-ra. Dana, muerte súbita. Eta amairu. Zazpi eta amairu, mendikan komentatzen dute makalaldi bat ezotean, txakalaldi. Zortzi eta 14. Kanpora, 9 eta 14. Amar eta 14. Amaika eta 14. Amabi eta 14. Sarea ikutu dugu gariak ordezkariak. Soka ikutu du dago, estela hona zen, jarraitzeko. 13 eta 14.
15-13. Lehen zetau nolabait bukatu indute, bat eta huts. Bigarrenaren bila jongo gara. Hartu atxeen eta hidratatu, gorra da. Bigarren zetari ekingo diote Euskal Herri tropikal honetan. Atzo Brasil izan genuen, gaur astindu du Patxi. Bat eta bi. Bina ados margailuan. Kanpora. Hiru eta bi. Atrás. Iruna. Lau eta hiru. Eurita dantza. Bost eta hiru, Ilargi aurretik. Lau eta
bost. Kanpora! 6 eta 4. Bost eta 6. Kanpora! 7 eta 5. Kanpora guntzaio, Davidi. 8 eta 5. Bien, Pachi. Kanto gorra, atxegitatu dugu, sakonean, 9 eta 6 jarriz. Bien, Patxi. Hamar eta 6 markagailuan, bigarren set honetan 15-era, 1 eta huts galtzen Ilargi. Maika eta 6. Larga. Zer baloi altzatu duen. Emate jarra. Alare salbatu, haze borroka dago borbarruan. Patxi, ataka! Borroka gatza da borbarruan. 7 eta 11. Sare ikutu erdematean, Gariaren alde, 8 eta 11.
Sarean geratzen zaio alegina Dabidi, 12 eta 8. Atrás. Zulo hauen kontan. 9 eta 12. Venga, equipo. Vamos, María. Kanpora jonda inork ez du ikutu, 13 eta 9. Hidratatu, nahi balin badezu eta artetxo bat hartu hidratatzeko, baimena dago, oso gogorra da, baimena dago, oso berezia dago neguraldia, hartu gura, bai, ala da, patxi, ala da, ala da. Haze borroka egiten ari dira. Benetan izugarria da, olako temperatura batekin. Egiten ari dira alegina ez da makala. 13 eta 9 ilargi aurretik. Hamar eta 13. Eta 10, puntu batera bigarren segau eskuratzeko Ilargi eta berdinketa jartzeko markagailuan. Ez du utzi Davidek 11 eta 14. Amabi eta 14. Epa, utzi zarea bakarriek eta lasai. Mesedez, olako jarrerarik ez deu nahi. Hace defensa.
bigarren set honetan. Ilargi irabazi du bigarren set hau. Bana markagailuan. Hirugarren set bat jokatu behar izango dute. Olako temperaturatan, olako beroa egiten duela, izugarria dago. Guain arte bizi gabekoa Tolosa. Mago dieu tartetxoa hidratatzeko. Eguna luzea da. Ya lo sé, está jugando mal. Ya lo siento. Ura, Hugo, agua. Ia ba! Hirugarren seta jokatuko deu, beste batzuk lehenengo seta jokatzen ari dien bitartean musikan. Sakeak garia barkatu. 6 puntuta heldutakoan zelai aldaketa egongo da. Bat eta huts garia, aurretik. Hemen jende gutxi gaude, txoko guztietan, baina danak adi. Oso defentsa ona, samba.
Danbola juntzaio. 3 eta 2. Sí, cualquiera. Barrura, sendo. 4 eta 2 gari aurretik. Barrura! 3 eta 4. Ekipo bakoitzen motxilak jartzen ari dira. Sorprenditu du, Pablo, guain honetan, oso tanto garrantzitsua, 5 eta 3. Sei eta 3 aurretik garia eta zelai aldaketa dago. 12 joango gara, gogoratu. Ilargiko ordezkari batek eskatuta, zelai aldaketa, gariak onartu egin du, etxeon aurre ikusita. Salbatu indute. Zazpi eta 3 jarri du Bittorrek. Harrapatu du! 8 eta 3. Sarean geratu zaio. 9 eta 3. Amabira gogoratuko dut berriro ere, galdetzen ari da jendea, amabira, jun behar dute, 10 eta 3. Amalau eta 3, barkatu, 11 eta 3. Bukatu da partida, kantoraketa. Gariak eraman du bita bat, partida aurrera. Bidean gehatzen zaigu Ilargi, taberna, taldea. Txapelketa Earraiz
Kiroltasunez, mila esker, benetan, Ilargi. Guazen aurrea, Euskal Herria tropikala. Clásico de los Muros, sale de meta en Pamplona. Ahí tenemos el gol, caída de Magalhães. Solamente para la línea de meta. Ahí vemos también esa convicción y el buen trabajo. 10.000 están 10K por las calles de la ciudad de Zaragoza. Qué imagen la que estamos viendo ahora. Ojalá podamos vivir un gran espectáculo. La verdad es que esto es impresionante, las imágenes que nos están ofreciendo son increíbles. Yo creo que está dando más de lo que... No sé si le va a pasar factura a mí. Hortua gustatzen, bigarren txandakoak. Nano bero bat emango diogu, animatu. Gaina, berehala izango dira, San Miguelko gainean lasterketa buruan diren, 3 txirrindulariak. Kilómetros de carrera y por... Ea estreño horretan. A todos aquellos que no vais siguiendo, los 5 ciclistas escapados que ven como esa diferencia de todo. Farmakatzeko ez erren erorikoa lasterketa. Orain airetik ikusten ditugun drone bidezko irudi hauetan, abaltizketara iristen ikusten dugu, ziako helmuga puntu honetara garaipenaz gozatzeko modu ere izan du. Final laurdena Gaztearrare. Gogoratu, irabazi behar dira bisek. Lehenengo biak dira 15ra, eta hirugarren bat behar izan ez dira 12ra. Danak, muerte subita. Ez dago empaterekin luzatzerik. Hori final arte ez dugu ikusiko. Ya está todo. Astera doa partida. Barura bat eta huts.
Bi eta huts. Norbaitek kutxarila ingo zuen, baina, ja, gaur, arbitro kompetentea hau kompetente. Lockout, bat eta lau. Bi eta lau. Kanpora zaio, 3 eta 4. Bost eta 3, Zebaloia salbatu du Neneko. Sei eta 3. Sartu errematea, Pablo. 4 eta 6. Bost eta 6. Oso ondo lotu dute hor jokaldia, Manesek erremate Bortitza 7 eta 5. Eneko blokeoa, 8 eta 5 markagailuan. Bederatzi eta 5. Gogor astintzen ari da Manes.
Ondo, bilatu du blokauta. 10-5. Banesek beste tanto bat egin du 11 eta 5. Pablo Perene bea esarri du. 6 eta 11. Oñoborik 6, Agirre Estangoak 11. Gogor, astindu aitzeko egontan. 12 eta 6. Amairu eta 6. Amalau eta 6. Atzerak harrapatu ditu. 7 eta 14. Hore, erdin sorprenditu ditute. 8 eta 14. Amabosgarrena kostata, gainetika pasadartzaieta, 15 eta 8, Agirre Estangoak lortzen du lehenengo set, bigarrena ere lortu beharko luke. Atxeden bat aukezu hidratatzeko. Bale, ba, itzaletan hidratatzeko. Hugo, Manes, ondo. Eso,
Oso ondo lotuta jokaldia, bat eta huts. Si quieres, salta, ¿eh? Mira, va. Cuidado atrás. Lockout. Vale, pasa. Esa es. Bi eta hiru. Esa es. Iruna. Haize pixkat sartu da. Horren nahastu zen du jokua. Bost eta hiru, Koñobori aurretik. Opari bat egon da partidan, 6 eta 3 jarri da Koñobori aurretik. Kanpora, 4 eta 6. Gaizki ulertu bat, 5 eta 6. Zeina, jokaldi aldrebesa. Va, estáis, va. Sarea ikutxu atzeaka konturatu gabe. Zazpi eta 6. Zortzi eta 6.
eremuan erori. Agirre estankoren alde, tantoa. 9-6. Amar eta 6. César Soia gane. 11 eta 6. Zazpi eta 11. Zortzi eta 11. Amabi eta 8. Manexen erremate bortitza. Amairu eta 8. Esku batekin juna. 10 eta 13. Sareko borrokan Manexek irazi. 14 eta 10 ezarriz markagailua. Puntu batera daude kanporaketa eramateko. Eta 15 eta 10 bigarren set hau bere ganatzen du Agirre Estankoak. Bere ronda pasatzeko baimena erosten du. Bidean geratzen zaigu Goñogori. Kriston txapelketa egin du. Betiko boleia, betiko defentsa, betiko rematea, betiko gogotasuna. Txalon diba! Mila, esker. ¡Aupa Goñogori! Qué potencia, tío, era todo el mundo. Ya es que sí, es que no iba a dar. Nuevamente. Alba, se ha hecho. Se ha podido joder, la puta la fuera todo en la. Mira todo, yo te lo he hecho por ti, tío.
imposible, ¿no? Con esos. Lo que has hecho tú, Arredio, si ganamos ahora, nos vamos a lo mismo, claro. Ah, bueno, ondo, gure berdina. Hasi da final laurdena, fronton eta mele-mele borroka batian, final erditan sartzeagatik. Arazo teknikoak egon dira eta ez ditut aurkeztu, bi taldeak. Asa egungo geha martxan bileikun. Ona laida! Mila esker jabetu dienei. En la vida te aburre tanto.
fronton aurretik. Vuelta izango da. Vuelta. 9-3. Bloqueo bat ilusio, Menemenen aldetik, 5-13. Se me parte el corazón. Lehenengo zeta eskura du frontonek, 15-5, ateratzea zeraitik gobidatzen ditu, lasai, hidratatu. Fíjate horrela ahí. Han pitado todo el equipo buena, ha hecho buena. Si no me sé de ahí, eso no le he tapado yo, ¿no? Mirate ya. Mirate ya su arriba de ahí, ¿eh? Cada vez que pasaba así. No la he visto. ¿Y tú? No has tapado, tú no te he entendido. No sabes lo que me decías.
gure txikitako kanta, kanta ederrena, gaur egun entzuten ez direna, gure txikitako kanta, kanta ederrena, euskera ziren gehiena. Bertan, eta bernetan, gertatzen ari dena, tristea da bebilena. Zuztozioan ere, ez ziren zuztozioa ere, tradizioa, tradizioa, euskalduna zenekoa, tradizioa, tradizioa, izan jende gaukoa. Ay, María Julia. Eta bat, fronton aurretik. Zazpi eta bat. Zortzi eta bat, finalerduetarako bidea bideratuta fronton jatetxea. Abaneska. Bederatzi eta bat. Astindu hori, 10 eta bi. Lasai Aritz, sin invasiones dantza,
eta huts irabazten, eta bigarren set hau bideratuta erabat, final erdietarako bidean. Igual no debería de haber cambiado, ¿eh? No debería de haber cambiado, ¿eh? No se ha enterado. Ikusten baldin badezue irikapatzeko beharra, lasai esan. Otuz gasolina egin, Javi. Zaizki hartu. Mairu eta zazpi. Izan daiteke, baina ikusi behar da egia. 14 eta 8. Eta 15 eta 8 bigarren set honetan, 2 eta huts irabazten du Frontonak. Mele-meleren aurka, Frontonek segitzen du aurrea, Mele-mele geratzen zaigu bidean. Oso txapelketa politia, ez da makala, onaino aldeatzea, gaztek, eurre! Goazen antolatzea pixkoak. Guain jakingo dezue zer dan Hondartzan jokatzea. Tolosako Hondartzan. Nik ez esan. Ana, bai. Zer ez du? Bueno, bakarrik esate izuet.
Hauek izango direla hemendik 10 urtea egongo direnak hemen. Kaina ematen. Ara, el rey de la pista egingo dugu, bi tantota. Bat eta huts. Galtzen dunak, atera behar du eta sartzen da 3. taldea. Bana. Bi eta bat. Zuek ateratzen zate, zuek sartzen zate hor. Madre mía. Gutxo indezu? Hori nahi nu, jakin ni banekin ikustu zenula. Bat eta huts. Kanpora, bana. Zuek ateratzen zuen. Zuek ateratzen zuen. Txarra izan da. Bale, honea. Zuek hona. Hagizu herri da pista zer da. Bale, eta huts. Bita huts. Urrengoak. Honea pasatzue. 10 minututan ibiliko gara, gehien egiten dituen artean, finala jokatuko dugu. Apa zuen. Txoin eska, bainika jendea ez dago prestauta. Pasen. Bi dituzue. Baina. Oso ondo jolastu da. Ondo. Bita bat, hauek kanpora, bestea sartzen dira, kontatzen dira hemengo puntuak, zopat gehiago. Eta huts. Hoi, abisatu behar diozue, kanpoa zirkoa da. Besteok, abisatu behar diozue. Bai. Bazen. Bat. Bana. Bita bat. Eman egore.
Ondo zegoen jokaldia, errematea gandu behar dugu pixka gehiago. Mandio, kanpora, bana. Oso ondo. Oso ondo. Lastima. Eman baloiak. Bate eta ut. Ikusten da ja teknika bat badaukatela. Sondo. Bate eta huts. Arruan, marran, kanto bat gehiago zuek, izate kontatzen. Bazen. Zonda izan, Haze ezkerra atera du, nortik. Zenbat zoazte, bana? Kontuz. Bai. Kontuz kolokazio horrekin. Clásico de los Muros, sale de meta el Pamplona. Ahí tenemos el gol, caída de Magallanes. También están en labor el escucha. Solamente para la línea meta. Ahí vemos también esa convicción y el buen trabajo. Más de 10.000 están 10K por las calles de la ciudad de Zaragoza. Qué imagen la que estamos viendo ahora. Ojalá podamos vivir un gran espectáculo. La verdad es que esto es impresionante, las imágenes que nos están ofreciendo son increíbles. Yo creo que está dando más de lo que... No sé si le va a pasar factura a ellos. Hortua prestatzen, bigarren txandakoak. Txalo bero bat emango diogu, animatu. Gaina, berehala izango dira, San Miguelko gainean lasterketa buruan diren, 3 txirrindulariak.
estreno horretan. A todos aquellos que no vais siguiendo, los 5 ciclistas escapados que ven como esa diferencia de todo. Farmakatzeko ez erren erorikoa errazterketa. Orain airetik ikusten ditugun drone bidezko irudi hauetan, abaltizketara iristen ikusten dugu, ziako helmuga puntu honetara garaipenaz gozatzeko modu ere izan du. Iniciar un nuevo viaje, abrir una puerta nueva o tender puentes y a lo largo del camino sentirse como en casa. Ver las cosas desde una perspectiva diferente, porque cada idioma es una oportunidad. El Duoyen, donde los idiomas son más que palabras. Suerte pixka bat izan du. Zenbat puntu dela matzen zuzun? Gauta ya, pero ahí te voy. Gauta. Barruan. Oso ona esatea, eta huts. Asmatu. Zero. Bai. Eta hauek bat. Si, areko xageta ja zatela. Baina hauek bat gazten. Amatiteak esan dira. Ez, bostitakin irazen. Eta bostitakin. Hauek dira gure gazte. Garaiko dituta daude sarea berago jokatzen. Gaientzako oso altua dago. Baina ikusten dira ja keinuk eta teknikak eta baieko aztela garatzen. Bi. Venga, ánimo. Era indarra hor. Hori da, ezin bada, azpitik. Oso ondo alegina. Beste pare bat minutu. Kontatu bakoitza zenbat puntu eta finala jokatuko dugu. Hor, eguteran ez dago inor. Bazen. Gorputza muitu gara, neska. Animo! Oso ondo ikusi da. Bazen. Oso sake ona, oso arrera ona. Baten hautsu. Ana, ez, bita hutxez, bi bat. Azken bi partidu egingo diteu, eta puntu batuko diteu. Bazen.
Azkena. Talde bakoitzeko bi sartzeko. Agapora, zenbat puntu, bazen batzera, lau, zuek, zuek, lau lortu dituzuena hor, lau lortu dituzuena hemen, eta gero, hau deu finala, bale? 10 puntutara galtzen duenak freskagarria. Eta irabazten duenak freskagarria, bale? Sartu, gana jolastea. Banatu, zabaldu, zelaian zehar. Hamar puntutara, sakerako. Bade, taluts. Amarrea. Ona. Ana. Ari hartzen du, kolokatu hartzen du. Azten zaizu. Eta bat. Nabi, esate date guraso gorti. Gure ustete mikroa pasako diete. Hazen. Zer hori potentea da, ba? 3 eta 2. Beste batek atera zala. Ondo zeon, bideratuta. Zepa guaz? Iruna. Lau eta 3. Sondo, eskatu behar da baloia. 5 eta 3. Lau eta 5. Beste batek atea zala. Osna.
6-5. Ondo zeon. Altura eman bartzaio, altura, goraka. Ondo. Zesan duzu? Zazpik da lau. Zazpina. Zortzi eta zazpi. Sondo jokaldia. 9 eta zazpi. Azken puntua izan daiteke. Zortzi eta 9. Hamar eta zortzi. Oso ondo, neska botiak. Bai, irauzien zuen freskagarria danek. Txosnan. Bueno. Bagoaz aurrera. Denbora pasatzen dela. Bizkaia itzala sartu da zelaian. Esatu barko urrengo norgehiagoka. Esto ya se ha acabado, ahora son semis, ¿no? Mira, ahora que es a 21 sigue siendo a 15.
final erdietan sartzen gara, hitz nagusia dira, hemen Tolodore txapelketan. Dira, bi partidak nun erabakitzen dan zein izango da finalista. Ez da makala. Bi talde nahiko ezagun gure txapelketan. Aurre ikusten da lehia polita. Berotzen utziko dugu. Hasieran jarri. Hasieran jarri dugu. Bai, guazen aurkeztea partida. Lehenengo final erdia. Urdin ilunez, kantzita. ¡Bide! ¡Bide! Que el panteonita se te quita. Yo sé que tú eres malita y que te pena eres chiquita. Ay, Lupita, que sí, Turi, que sí, Turi, Turi. Ay, Lupita, que sí, Turi, que sí, Turi, que sí, Turi, que sí, ay, Lupita, que sí, Turi, que sí, Turi, ay, deja tu frescura, me venga tan cintura, que se vaya la rechura, se te dice todo con locura. Ay, se quiere bandir y yo más que tú que soy bandido. Lunes Kantzita, Garia Taldea. Ya sabes, no, 21, 4-3, Bien artetik, aterako da lehenengo finalista. Jokatu behar dituzte, eta irabazi, Bixen, hogeita batea, Bixen irabazi behar dira, eta berdinketa egon ezkero, hirugarren bat jokatuko dute 15 puntutara. Muerte subita, luzatu gabe. Dana prest dago, 2025ko txapelketako lehenengo final erdia. Gure txikitako kanta ederrena, gaur egun entzuten ez direna. Gure txikitako kanta ederrena, euskera ziren gehiena. Bertan gerriko tabernetan, gertatzen ari dena, tristea badenik. Espazioan ere, Bide eta hau txabregatzen da bide bide.
Gogoratu ere, bi zozketa ditugula, salgai, boletok salgai, euro baten truke, bi otordu, bi bazkari, bat, Kasa Julianen birentzako bazkaria, eta bestea ama jatetxean birentzako bazkaria. Euro baten truke, Tolobaliko txosnak. Bostetan hauts, bide aurreratzen da. Tantoa Mariak eskuratzen duna. Sei eta bat, lockout. Kanpora jutzaio Paulari. 3 eta 6. Itzalean balima daude ere, oraindik beroa latza da. Atzean geratu zaio kolokazioa. 4 eta 6. Goitigera, oso zaila defendatzeko, 7 eta 4. Zortzi eta 4. Geldi ezin agertzen ari zaigu, Asier. Pasa. Voy. Bost eta 8. Evaristo American, Euskal Herrian doa,
tantoa. 10-5. Sei eta hamaika. Markatu momentuan, marra jartzeko. Luis, había tocado un poco la sombrilla. Había tocado un poco la sombrilla, no se ha quitado. Aurreko jokaldiak sombrilla ikutu dura, no? Zigortu dura. Benetan totxo hain du, Paula Kontxe. 13-7. Gogoratu, 21 junior dute, Huerte Subita, 2 irabazi behar dituzte, 21-eko. Estela, berdinketa inezkero, 3. batera jungo liake, 5 tantora. Lau eta 7. Asko, neska, asko. Vamos, Zazpi. Zortzi eta 15, lehen set honetan, lehen final erdian. Eskuartetik pasazaio, Alexek jarraiteio. Marreta, vamos! Barruan, marra gainean, 11 eta 15. Sarea ikutu du, Davidek eta parte tantoa irazita zeukaten bide-biden alde, 16 eta 11. Lockout! 17 eta 11. Hor dago, borrokatako bat.
arte jundi da David blokeatzea. Alare tanto alortu du, 12 eta 17. David Añatzeako rematatuta zegoen. 18 eta 12. Pitatu du lehenago dugu, sare bat. Ablona, bide alde, 19 eta 12. Sarea pasa indu, pasioa. Buelta, azkenian, erabakia. Hemendik aurrea ez dut nahi inor zer esalde epaileei, mesedez. Malau eta 18. Bengo jendea bendikan harrituta Paulak nola altxatu duen azkeneko. Emeretzi, amairu, 19-13 deme. 19, bide, emeretzi. Con este. Perdona, con este 14, sí. Luis, con este 14. Con este punto 14. 14, amalau. Apa deme txapeldun, me cago en Dios. Abostetan emeretzi, osta. Alpatolosa, guazen! Itzalen zaudetenak, eguzkitan ez da unior da. Hogei eta abost, puntu batera daude, lortzeko lehen set hau. Final erdiko lehen set hau. Hogeita bat eta amabost, amaitzen da lehen seta. Bide aurretik hartzen da bat eta huts. Eta orain, tarte bat utziko dugu, hidratatzeko, atxeden hartzeko, bitarte handi gulek, alaituko baitu.
Bigarren setari ekingo diogu. Pizkanaka, giroa badoa, goraka. Ondo konektatu dute hortan. Eta utzi gariaren alde. has pitado una igual a mí antes, ¿eh? Me has pitado una igual a mí antes, doble, de la que ha hecho él igual, ahora mismo. Doble no. Le ha dado más que sí. No ha hecho... Sale ya, David. Mira. Apa, mire. Iruna. Lau eta hiru garia horretik. Momentu horretan pasa ezkio beste aldea eta bueltatu ona zan horregatik saiatu da. Du lortu ala ere, soka emango. Bost eta hiru. Ale, aurkeztu zaigu, momentu honetan lau eta bost. Bosta, gure honetan. Alex, zaretik, lortutako puntua, 6 eta bost. Zarea ikotu dugu, Paola bat, tantoa gariaren alde. Zeina.
8:06 bide aurretik. Ondo utzi da. 7:08. Gogoratuko dugu bide aurretik doa, bat eta huts setetan. Hau bigarren seta irabazizkeo, bide finalera joak, Zortzinean. Aurrera zerra bide. Hace atera dugu. Sareko borrokan beste atal bat izan da. Ondarretatik ateratzen ari da Garia. Kolokazio maixua daukate, Basier David, Guerrero era bat. Sarea. Abi eta amala hau. Enturatu eta lau. Hartu nahi bali mazuen entura. Lasai asko. Hartu nahi bali mazuen ura lasai asko. Eta normalean egiten, baina egoera oso berezia.
ezin joanen buruan eman. Haupa mire, txalo da mirentzako leka bendio. Hori mierda. Hasi eta nahi. Balon behatzetan jota, azazpio amairu. Alde, gure alde. Eta ba. Hemezortzi eta amairu.
numero batekin aukera dago lortzea, Aman edo Julianen bazkari bat. Gure txostan, Salgai eta Inigo Leo gabil, jotakean. Plaza osoan zean. Igual gafa gabe, no? Non utzituzu. Eta hurrengo erdifinala aurkeztuko dizuet. Urdinez! Fronton! Eta beraien aurkaria, futsia kolorekin, Agirre Estanko! Eta gora dugu, bizet iraztea, 21-ekoak, berdinketa egon ezkero, nabostera jokatuko dutene, hirugarren set bat iraztea. Jokua, zer dago? Finalerako pasea, bide-bideren aurka. Final erdiet 3 dago. Bainek ikusten dutenean, hasiko da partida. Señal de sonor. Izake bada aldatuta, nervioak, bai. Eta hirugarren
8-4 barkatu. Pasatzia. Osteta Amar. Seigen Amar. Usartea eskatzen duen gaileak. Ediratatzeko utxarte bat. Utxarte lan nahizu, no? Mira. Jarri mukin, que si no van a ir. Jarriko nahi zuekin txartel bat atera. Ondo izate, Remate oso onak, Segi igual, oso eta izatera,
arrazoina. Aste osoan izan duguna, partidu guztietan, jendeak aitortzen, beraien akatsak. Azazpi eta bederatzi. Amargarrena, amareta emezortzi. Emeretzi eta amaika. Hori ere bai. Abita emeretzi. Hogei eta amabi, entzet honetan, hori estankoren azken saia. Tundengo de musika. Unitzaio, kanpora. Amairu eta hogei. Eta kanpora, hogeita bat eta amairu, Agirre estankoak lortzen du lehen set hau. Beste bat lortu bako luke finalera iristeko, frontoneko etikan aukera dazke, bi irazita. Augurea da, no? Atxeden bat hartuko dugu.
Fernando iritsi da, 3 eta 4. Bosteta 3, jarri dute markagailua. Makinarian erasatuta daude gazte hauek, 8 eta 3. Gurea. Sarea ikututa. Fortonen alde. 4 eta 7. Out. Akora. 5 eta 7. Bloquea la salsa, se bloquea. Opa, Javi. Ondo lan dira. Lokal, 8 eta 5. Va. Sei eta 8. Bederatzi eta 6. Pasioa egon da eta pasio bat izaneko arriskua da, Aprobetxatu ura hartzeko nahi bazuen, momentu batean. Ondo Lander. Ondo Lander! 8 eta 9. Arua! Beratzena! Berri duta!
Fronton aurretik jartzen da. Amina. Hace mal.
tantoa behar dutela, bigarren seta lortzeko. Eta lortzen dute 21 eta 16, bita gutxi gaztea. Finalean dira, agin estankoa finalera da. Zea bidegirekin batera, bidean geratzen zaigu fronto jatetxea. Talde gatza, hauten egina, veteranoekin baina eskarmentu handiko jendeak batzuk txikitatekin ikasita, beste batzuk ja edade pizkatekin hasita. Hemen lucha, borroka. Hauek zeinen abia. Gutzea frontotalari, mesedez. Guazen! Aruti, tú no vas a jugar, ¿no? No vas a jugar. No, si me tenéis Bidaia berri bati ekitea. Ate berri bat zabaltzea edo zubiak eraikitzea. Eta bide berri horretan, etxean bezala sentitzea. Gauzak beste ikuspuntu batetik ikustea. Hizkuntza bakoitza aukera bat delako. Heldu haien, hizkuntzak hitza baino gehiago diren toki.
Ados geratu dira epaileak. Hirugarren da laugarren posturako partida. Hastera doa. Bi hogeita bateko. Bi hogeita bosteko sei. Hori hogeita bateko barkatu. Bi hogeita bateko, igual nahiko izan dut. Hirugarren bat berdin duzkero, 15. Eta hiru. Beroa, nekea, akumulatua, aste osoa, ez da makala egiten ari direna.
8 eta 6. Zazpieta bederatzi, erritmo honean gizai, hirugarren eta laugarren posturako partida. Eta zazpi, lehenengo setaren Ekuadorea heldu dira. Adina gero eta gehiago nabaritzen da. Errautuko dugu partida. Eta zazpi. Sondo jolastuta hauek honetan, 8 eta 13. Javi, salta da, zuzena ezela. Jatzi eta 13. Javiak ikutu du sarea. 10-13.
Javi. Vamos, te Tamar. Hace txapelketa egiten da, Javi. Goleta kanpo laguntza dio, no sei, Mabieta Mazazpi.
Utziko dugu biderat hartzen, atxeden hartzen, bigarren set bat irabazi beharko luke gariak, hirugarren postua erdiesteko. Esta última que venía hasta aquí. No, esta no. De hecho, ahora se juega mucho mejor. O sea, puedes respirar. De un calor antes. Está feliz. Está ya para liarse ya.
eta 11. Segi, itokeria, batzak kokeo eta bestea ikitua. Egala, amarina.
set hau irabazi du Gariak ere, 2-8 frontonen aurka. Hirugarrena Garia, laugarrena fronton jatetxea. Txalo Zabalga bi ekipoentzat. Zozketa egingo dugu. Bi jokoan daude bi Baskari. Voy a hidratarme. Bi Baskari jatetxe famatutan, niko jatetxe famatu batzutan. Julian eta Ama. Lehenengo numero ateratzetara, Julian jatetxean Baskariako izango da. Eskatxa honek aterako du. Bost behatzi bat, behatzi, bederatzi, zortzi. Bederatzi, zortzi. Hauain, Ama jatetxean, bitzago, Baskaria. Oso ondo, garbi behatzi, 0, bederatzi. Bost behatzi bat, bederatzi, 0, bederatzi. Ama jatetxean. Horreko daukanak berezpezez. Eta jun, txosnara. Jarri gurekin harremanetan edo bie gurekana. Eta honein. Ileziak izatxa. Ia bat. Orain ingo dugu joku bat. Hau da, klasiko bat. Ja batzuk presta bete ez. Ia, joku bat ingo dugu, japonesa bat. A ver, zenba jende ateratzen zaigo. Ese no va. A ver. Behatzi, 0, behatzi. Davidek ekarri dugu eta Ama jatetxean tokatu zaio. Bueno. Hori da jokatzatik, Venga. Ia, sartu kantxara japonesan parte hartu nahi ezuen guztik. Joko bat da. Non parte hartu nahi du? Araki zuen, dagoeneko. Ia, Jorgetori, tapugo jendea behar dugu, a ver, kaleko jendea. Honek jende ezaguna ikuste. Ez eskakeatu. Ze, gutxinez hogei lortu barritel. Gaurrezko.
vas a jugar? A ver. Juega la japonesa. La japonesa. Juega la hostia. Toma la cereza. Venga, hemendikan, alde honetatik. A ver, hemendik ze. Inork ez du parte hartu nahi. Si ganas vas conmigo, Vamos, Luego, ¿qué hay que hacer? La parte no suya. Ustedes allá. Está bien, la verdad. Venga. Salta la valla, dobla en una esquina, en cualquiera de aquí. A por ahí. Digo, allá, mira. Vamos ya. Japonesa bat da, eta danak ikusten badakizuela, baina kanpoko jendean zango ari naiz. Hau botako den, alde batera, erantzun behar dute fila jarrita horko lehenengoa. Honea banda, hemengo lehenengo erantzun behar dio. Hapo banez. Lander ikusten dut oso. Ipainez gona, anatxe ez da dut. Bale, jaiatzen duna, kanpora. Ondo iten balen badezue, atzea, gaizki, kalera, bai? Nik ateratzen. Bakarrik, besokin, hankakin, eta buruarekin. Ha! ¡Pase!
eskuak, esoak, erabili gabe, goze. Venga, Ari. Tita, gailunak. Hanka, burria, esoak enduta, nahi bezana. Ukitu bat baino gehiago, nahi bali maezue, ere bai. Lurra ikutu gabe. Aldeo gona. Aldeo gona.
jokun, bakoitza bana. Baloi batekin zetxorra azinak daitezke, ikusteko. Horaitxe, behituko ditut eta niretzako oso momentu potentea da. Aste osoa hemen ibiltzen gara jotakian eta baiatua final ordua. Finalerako, haudekin talde sailkatuak eta hori bi epaile, lehenengo bi epaile dituko ditut Manes eta Hugo Mesedez, sartu Zelaira eta Txalo bat, nahi egotiak gaur egun osoa, larrua eta osoa. Orain, eta ni naiz testigu, lehenengo kalimotxoa du Manesek. Lehenengo sailkatu da finalerako. Bide, bide! Eli! Ale! Asier! Esteban! Paula! Haze txapelketa egiten zuen. Bigarren taldea. El manchonito se te aquí, yo sé que tú eres malito, que te pena me chiqui. Agirre, estanko abiarrera! Ariz! Manes! Ane! Garozi! Eneko! Ekaiz! Batzuen kolorek egazitakoak! Edale batekin eta ez da ira txikitatik arazitakoak. Hemen daude, bi belaunaldi, gurutzatzen diena, lehenengo aldiz, final honetan. Argazki bat egingo dugu. Eta guain eskatuko dizuet, beraiek erotzen duten bitartean, danok zerbait eskatzea txosnan eta topa egin behar dugu. Egin behar dugu topa bat. Espanima ez du ezer eskatu nahi, ungabila txatu da. Danak area behi da eta argazki bat ingo dugu topa batekin. Ile gurek nahi duten topa egingo dugu. 15 urte garamatzago txapelketa hau egiten. 10 urte doloren sortu ez dala, bada momentua ospatzekoa. Eta alde unen topada egingo dugu eta argazkirako balioko dugu. Bitartean berotu. Baby Luis, argia piztu ditugu? Pues, argia piztuko ditugu, bai, arrazoi dauke. Guapa, ateratzeko dena. Altxa besoak orduan eta topa bat ingo dugu, topa bolei, kirola, altxa besoak! Besoakea, alo grande! Area behida, bazen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 1
Horien eskutan dago, goza dezatela, goza dezatela, nahi dezuen ere eman hasiera finalari. Dub Manifest. Jokatuko da modu honetan. 2 set 21 irabazi gara. Jus egin ezkeo empatea ligia 20na, jungo dira desenpatatzen, 2 tantokan irabazi behar dute, 30 arte, 30en bukatuko litzake. Hirugarren bat behar izango balitz, 15 izango litzake, eta gehienez empatekin berdinketa gero gehiago aiatuko gineak, baina bizkanaka jomo naiz esatu gozen. Ia, umea, mesedez, esiak atzetik. Ez dago, ume egin egotek, esian aurretik. Azadilla finala. Eta huts, bide bidea horretik. Eta huts. Agirrestakoaren lehen puntua. A ver, Esti García, mesedez ontzara. Esti García, al escenario, por favor. Umea galduda. Esti García. Agertu da. Y
3-2, Bidebideren alde. Eta hiru aurretik Bidebide. Borroka psikologikoa ere bada. Agirre estankoren alde. Seina a 2. Zazpi eta 6 Bidebide aurretik. Zazpia. Ondo utzita, 8 eta 7. Genetik bilatzen da Vatikan ondarran barruan, kristau bat atera dute. Haze blokeoa Paolari. 9 eta 7.
Utxartea eskatzen ari da Eli. Sakean Agirre estankoa, berriro. Kanpora. Hemen, izan kontutan borroka psikologikoa handia dela. Kanpora sakea. 9:11. Ahora errebate, gogor batez, 10:11 jartzen du. Baloia mesez, Zaldanen. Mila esker. Amabi eta 11 ze borroka da honetan. Marra gainean, 13:10. Maika eta 13. Eneko bikotu du, 12 eta 13. Biukitu segidan, 13:2 markagailuan. Lehenengo set honetan, finalean. Amalau eta 13. Bide aurretik,
Koitxu bindu Estebanek. Agirre estankoaren alde, tantoa Malauna. Saque ona da. Enchufatu da, Paola, enchufatu da. Amaus, ga! Gogorrazten dugu, aitzek. 16 eta 15. Kontrolatu behar dira askotan. 16 da. Amazazpi eta 16. Amazazpira. Haz espetakuloa. Hemezortzi eta 17. Zeragoia altxatu du Paulak. Paulak herri bat batu. Emeretzi eta 17. Entxufatuta daude utxartea. Agirre estanko aldetik. Hemezortzi eta 19. Setaren bukaera bertako giroarekin bizi nahi dugu. Guazen dena animatzea, guazen, Tolosa!
Gaur eskua zafartzea, toloboleiko. Ez dijo inor ondartzara guainez. Lasai. Eta emeretzi, tanto egin ezkero adieraztakoak lehenengo seta bere ganatuko luke. Hogeita, jungo dira, hogeita bira, jungo dira. Txokoan, hogeita bat hogei. Berriro beste aukera zeta irabazteko. Azter ematea, zeta horak. Hogeita bana jartzeko, hogeita irua jungo dira. Venga, ánimo, Yen, Nuba, Tolosa. Ánimo, venga, Chano, Yen. Goce. Beste aukera bat irabazteko set. Hogeita bina, jungear dute hogeita lauera. Utzi egin du kanpoa zuzorakoa. Hogeita iru, hogeita bi. Beste aukera set daiteko. Hogeita bostea doaz. Nola, hogeita lau, hogeita iru. Venga, Sier, lasai. Venga. Hogeita iru. Lehen zeta bere ganatzen du Agirre estankoa. Ondo borrokatuta. Inork ez du ezer erregalatzen hemen. Utziko dieu tarte bat, atxeden hartzeko. Haupa diren bul!
Bigarren seta iraztera astera doa. Por la saque a Mana. Sarean geratu zaio. Ieta bat. Leheneko puntua lortzen du erremate batean. Ina! Kanpora sondo utzi duanek, 3 eta 2. Sarea, inbazioa, ez dakit, seguru zer. Inbazioa pitatu du, beste zelaira sartu da, beste lepura. 4 eta 2. A ver. Gaizki ulertu denik. 3. Inbazioa egin da, Agirre estango aldetik. Bide aurretik! Hau izan barra. Launa! Sierra hola. Hola. 5 eta 4 aurreratzen du. Azteko lokazioa zer rematea. Hau da jolastea boleien. Ikusi hemendik, umre guzti. Blokeorik ez da egon, sareari eman dio. 6 eta 5, Agirre estanko aurretik.
Lortu du Maresek. 7-5. Adu sarea egon da. Sarea egon da, Seina. Bakarrikan berrimenatu du Alek. Ez du barkatu, 7-6. Kanpora juntzaio Manesi. 8-6. Kanpora juntzaio Aleri. 8. Pasioa egon da. Bederatzi eta 8. Aitzek engantzatu du, bai. Atzina. Kanpora juntzaio. Eta bederatzi. Agirre estankoa. Aurretik, tanto batez. Txokotik egindako beste tanto bat, Aitzek, 11 eta 10. Bai Manesi, geratu dizkio hankak. 12 eta 10.
Gora, boleia! Txarte bat. Txalo, txalo, txalo! Espetakulo aratza! Erritik sortua! Ondo. Zaio. 14 eta 10. Maika eta 14. Eta 14. Hace partidoa. Ikuntxo indueneko behaz puntekin, 15 eta 14, bide aurreratzen da. Izugarria.
ariketa fisikoa, latza, nekea bilatuta. Iaz puntakin jodu kanpora egiten, mazazpina, berdinduta berriro markagailuan. Hau da, hau final bat. Amazortzi. Ere ez musika genduko duela, ez noiz? Nik uste dobena. Bizitzeko... Altxarra zan? Ez. Bizitzeko da ona. Bai, gero pasan. Hala bilatu dion... Hemezortzina! Txarte bat. Bai, musika bun! Meretzita hemezortzi. Aurretik bide.
izan eguna. Oioi kurria daude! Gora, gole, ira, gora, gole, gole! Ez dakit nola esplikatu, aluan bakadan sentimendua baitxen. Mila esker, amiga, etorri zareten guztia, aste osoan zehar. Mila esker, bizilagun guztiei aguantatzagatikan. Sartzea zuen etxetan, mila esker, antolakuntza. Holtzera. Horaitxe 5 minutu barru sariak emango diteu, eta edo da. Mila esker egin. Caña bat? Mesedez holtza. Iratietan aroa hemen daude, Italiara doaztenak. Por fin ha salido el armario, la bola. Iratietan aroa, hemen dira. Madre mía. Italiara doaz, apa!
Hasiko gara sariak banatzen. Laugarren saria. El sobre del Marco Premio. Laugarren saria, lehenengo markatu, baina etorri honea saria eman behar dituzuenak, guazen segitzea pixka protokoloa. Hemen nazkautanak. Laugarren saria, laugarren postuan geratu da ekipoa. Café Frontón! Beraiei, Iñigo, emango die. Daukazue gastatzeko 19.90an gau zoragarri bat. Espagabe, baina. Mila esker, zuen txapelketatik gan. Javi Azpeizi, Bombardero, Lander, Aritz, Mikel, eta betikua, nire bai. Ja, hirugarren saria emateko, garegun entrenatzen, direktiban, lagun Patri, langile, fina, xumea, beti hor. Mila esker Patri, eta pieza da. Dime, sal. Deme da, aste osoa markagailua ematen duen gizona. Bera, bezain, gustora inor ez dago inon. Ze ilusioa dauden gizonak txapelketara, no? Apareme osteia! Comandante! Hirugarren saria. Eta gainea rimatzen du bertso bota nahi duena entzako, saria garia! Esker garia, indezuen txapelketa gatika, nostikia. Hostia, bigarroko. Bigarren saria emateko, nahi genuen, batu, bandala 15 urte hasi ginen txapelketa hau duten, nien egon, garai hartan. Baina bai, Dani, komendu nahi izan dugu jende hua, hasi zara erokeri honekin, eta gero 5 urtea, guandala damar, hasi ginen bestero kuadrilla bat, tolobolei elkartea sortzen, CC Plaza jolasten, handu testigu. Zuei omenez, indako lanagatik, egiten ari zareten
lanagatik, emango duzue saria. Bigarren saria. Azpitzamendu. Bide taldea. Ay, dígame, Lupi, ¿cuánto quiere Blanco así? Un cuerdazo de Eli, Ale, Aser, Esteban, Paula. Dana eman dute. Dana eman dute. Kiroltasunez, bai da importantea. Ez ditugu onartzen jarrera kiroltasunetik at.